Aristiko bostetan, Bardozeko ezkerbaretan, 2021eko Xilaba txapelketaen bigarren finalerdia. Bertsolaiak, Miren Artetxe, Maiaren Arzaiu Xantia, Sumai Murua Beja, Jamuntxo Kristi, Irati Alkantarilla Urdanpileta eta Iker Altuna. Urrietaen hoita hiuan, Bardozen, 2021eko Xilaba txapelketaen bigarren finalerdia. Etorri gure kabila, laizia batu zaitez gugaz batera, danok batera. Hola, que hay, arratzaldeon, ze moduz danori, ze moduz entzule. Aldez aurretik parkamenak, ze arratzaldeetan siesta errabotaot, da ondinola, sarriaz nau. Enaz guztiz hartu, baina hori ez da eskusa izango, ez? Laixi hartzen zazpigarren saio azteko. Ez da eskusarik. Ez da, hemen saiorekin mitzeu. Eta espaldiko partez, maien guru edan abeteta, gentes lepo. Bai? Hago joteta dena, bai. Hau, placer, Hola, ensaio hasi leike, Kauntzot. Eta izenak esateik ez da merezi, astiro saio korrera joanala. Entzuko zuz gura botza. Ezagutuko da bez, ja, ez da. Claro, ezagun negara mundu guztizen. Ganera gaurre esauztie, behasainen be entzuten dala, batematek entzuten dau. Behasainere? Behasainera bedu gara. Eta, Euskal Herri osue konkista biogu, laster. Euskal Herri osue eta laster mundu osue, bai. Trebiño eta beste. Momentuz hori, internet mundu guztia egiten da, uinek batzutan limita hoiten egatxue, baina internetek hori dekona, mundu guztiak entzun daikela, gure dauenien, gure dauen moduen. Eta, beste barik hasiko gara gure laixi hartzen zaionaz. Hori. Eta, ikusten dut inok estekola eskuen. Egunan behin. Bai. Mira, oin, pipa. Ez, ikusi zeren doien. Eiten dugu, nik ez dut eine. Zuzenean. Engo gu. Nik inot. Venga. Engo gu. Baina entzuliek ez da ikusiko ez entzungo. Bueno, nik humora zeiten eta berre esango. Endegun errepasue eta hasiko gara azkena esaten eta lehenengo hirurek izen ziren pasan aztien. Bai. Egin azkena eta gero podium, Claro, ni nintzen egon, ni entzule izen nintzen pasan aztien. Ondo, ez da? Ondo. Haupa, laixi hartzen maazin. Placer bat, laixi hartzen zuzen entzutie. Lehenengo aldiz. Eginen aukera hori eta placer bat, itzelien izen duen, Eskerrik asko, Ander. Eskerrik asko. Orduen gaur behan zera ingu, podium eta azkena? Venga, lehenengo azkena. Jo, ni jolastu dut aztio. Gitxi, baina jolastu dut ordueran hasi zen. Gente aburdu. Etara zarten podiumien. Kasi, baina etara zarten. Ui, raskando. Venga, zein da azkenengo, esan daigun. Azkena? Timbalak. Azkeneko postuan. Ni seguro. Jone galdera ikurregaz. Jone ikurra. Nor da, Jone? Ai, nik ezagutzen dut, baina no izatzen. Galdera ikurregaz. Zaudizena, Jone. Mierda! Apa, Jone, animo. Atxondo, eskolie. A ver, parkatu. Zer dinezua. Eta venga, podiumeri ekin gotxegu, errekal. Podiume? Bai, venga. Bueno, entzuko zu. Eta egunean behin, laixi erretiko gure taldien, 3. postuen gaurko honetan. Timbalak behan du. Izaro. Kauen lalei. Oindala gitxiri arte ni juna zirugarren eta baten batek egin dau, ez dut esango nok, eta laugarren itxin hau justo. Bizkaitze podiumi. Baina por si acaso datu hori emonen bizan. Hombre, por si acaso. Claro, que bai. Gaur teniko izan duzku, gaur atara egunean behin, Ni azkena horrekoen, ¿qué pasa? Azkena horrekoe. Ai, rekal. Ai. Eta bigarren postuen gaurko honetan laixi erreteko egunean behin taldien. Lier. Opa, Lier. Arraroa den bezala, Lier. Lierra sekaz, bestie. Lierra sekaz. Eta Lierren ondoren, lehenengo postuen. Beste behin lehenengo postuen.
Lier Roseta. Lier Roseta. Aupa, Lier! Beti. Lier. Azteko rutine. Eskerrak saririk esteko gure egunean meintalderako, bestela Lier egingo esan sari guztize. Nik horrela, lehenko doiena ez dugu aipatuko. Beti da behuela. Txarten zuzen jatzu, ez dakitea, mikrofon hori, kable hori. Baina igual, bigarren postu egaitik emi da. Urruken. Ba, bigarren postu bai, pixkate egoten da. Eina dugu esporrak bestela urrengo aztitako, bai. Ia, Lier eta Lier Rosetan hartien, norrengo edan gorau. Ia. Venga, igual apostu ez, Talde bat aintzako bakarrik, no? bai. Primera división, edo ya... Mil colorado, mil azul. Zeinek apostu jena zeinek atxek, beste guztillo ja kanpora gauz. Aukerana da. Eta aurrera jarraituko gu, eta gogoratu hasi nahi otzuego, hemen azaroak zeien, izortan bertan topaketa bat ospatuko da, topaketa erraldoi bat, itzela, eta bera izango da, Arrosasareko 2. urte aurrena dela eta ingo dan, 9. topaketa da. Txartak izimagarna dan. 20, ez? 9. Ondo ibilinaz. Bueno, 9. Topaketa 9. Arrekal. 20 die, Arrosasareak 20 urte. Nik uste momentuz mikrofona matoko tela, ze agueso alzan bitar, dieba. Joda, ipatzeko be entzule eta herritarrei, isortako gentiri be batez be, ba hori. Osa, itzela izango dela, ez? Euskal Herri mailako irrati libre guztiak isortan egoti, abadetxien, plazan, gure txien. Topaketa gehien, gure txien, itzela dela, eta, joe, eskertzekue, zakit. Arrosasarean partetik, eta bueno, herritarrak gerturatzen badi, ba, ederto. Egitarau bat, egun osoko egitarau egongo da, así que, bueno, interesadeko zuenak urbildu. Hori da. Parrandutxo egiteko aukeri egongo da, así que... Gero, kontzertu batzuk egongo die, tailerra penguz, dokumentala bestrenauko da, Arrosa Irrati Libreen sareko dokumentala. Danetik, danontzat. Bai inguru egongo da. Bai inguru, hori da. Danetik, kompleto. Podcasten inguruen. Hori da, irratia. Ipiniko, izorreta, Euskal Herriko mapa nortak. Hori da. Markaute. Izorta famosen daigun, Laixi Hori da. eskutik, famosin daigun. Eta baduz, aste honetako berri batzuk, nien agurren jakitun, horren ganin ez teket idea askorik, ze, karo, ziztiek harrapa binau. Eta nasasko entera, baina uste zuek egun nizauziela, eta aipatzeko berri zen bat. Azteko nik uste dut, aipagarri zina dela, bueno, ez dakit, entreko zinen entzulio, baina, bueno, oin gitxi, atxondoko biztanle batzun, familizako batzuk, Mediterraneo itxasuen hilin izen diez. Bai. Afrikatik etorri izen diez, ez dakit, barkutxo baten edo, eta barku ondoratu egin izen da, así que, bueno, gure Laixi Errati honetatik, besarkada bero bat, atxondoko biztanle honentzako, da, bueno, gero ibiliko gara gai horren inguruen. Bai. Eta, bajo jo negaz, ba, bueno, barri gehiago, ez? Barri gehiago uste dut baduzula, ez? Kilker batzuk zeniko. Bueno, harinako domekan egon zan, adibidez, isortako frontoien, Kepa Arroita Jauregi pilotalekuan, egon zan, herri kirolan nolako kompetizio bat, erakusketa bat, saku eramatiena usteot. Saku eramate. Bai, eta bertako usteot eki dela, ez? Isortako herri kirol taldie, ekideko izena. Ba, haurepe bertan egon ziren, eta bueno, antza niko ondo ibili zen ziela, así que bueno, metipe besakada bero bat, ekiko kidientzako. Eta zuepe egunen baten etorreko zariona, elkarrizketatxo bat egin edo, así que hori notzugu proposamena. Etik zabalik, danontzako. Hori da. Eta horregaz bizkat dutute, bai, esatie, gure herriko Ibai Arroita Jauregi oin Europako junior pilota txapelketan jokatu dauela eta antza Europako pilota txapelketa horretan klasifikau indala, pues esatie. Finalerako, suposatzen zengo dela. Bueno, ez bada, sailkatu da. Eta kirolagaz jarratute bai horrein Ibai, esan duzu, ez? Bai da. Apa, Ibai. Kirolagaz jarratute, oin maitanek dekola hemen zabalik gure Laixi Erratiko informazio taulie. Uste hori bai, begitu maitane, ez itxi telefonu, ez dakit oso ondo izena. Begitu txirrindularitza maian, uste hori egon dala, izena baina etxate torten ba. Ez dakit Europako kampeonato batera, behitu harin, maitane, bestela txartu izibinu zulazti. Europako txapelketa gonda? Bai, ni adineko neska bat da, ez dakit berrizeko edan, o berrizin entretan dauen edo... Ziortza, hori da. Ziortza eta unai zoazu bizkar bize joan die Europako txapelketi izin da, belodromoko, pistako, ez dakit zer lortu da edo amaitu da, espada amaitu, baina horren barri okin da. Eskerrik asko, Ander, salbeti harren. Ez da asko. Ze, jakino horren barri, baina ez ondo da, maitan hemen zoatzen da bile gure barri segaz. Ba, Europako txapelketan hemen Duran galdetik gure gu babesten, no? Gure izendapenien joan die
Zioi ziortza eta... Laixia erratiko logu egaz, maiotien. Eperdixen ganera. Laixia arzelaiko maiz irunda eperdixen, ipinitia ondo, jentia irakusteko, así que bueno, eskerrik asko. Bueno, eta... Abaino kue behar ipatu bio, ez dakit jerrekalde inguruko izin da. Abainon. Bueno, bai. Abainon udazken kulturala ez, baina azte borenetan ospatuko da, gaztetxeko... Ez dakiz emagarren urte hurrena, ja urtiagaz, ja... Ogotairu usteot. Ekisi. Ogotairu. Ogotairu garrana, usteot, Segura? Usto baietz. Uste gehiago. Ja, bueno, urte hurrena. 23 urte duen gaztetxe ia gazte ez da, Ba, hori. El hogar del jubilado. Ba, hori. Ja, ondino... Jo, gaurre espeso gabiz gaur, Oso. Parkatu entzule, Bai. Ba hori, azte honetan urbiltzeri badau nahi da benantzako, eta bueno, gaurtik hasite kontzertu, arratsaldean egon die jokuek eta holan, miak asantolatute. Gaur gabaz egongo da, J. Martina joko da bederatxetatik aurrera. Biser herri baskariz egongo, gehi parranda, obviously. Biser hori, herri baskariz eta beste imatekintza egongo di, eta gabaz baita kontzertu egongo da animalien eskutik. Hau durengoko... Animalien eskutik? Animaliek, ez? Baina hori taldi da, animali sekupide. Abadetxin esaietan dabe, Hori da. Hemen esaietan dabe. Orduen erdi zorka gadi. Jo, pentsatu guele, junga, la hor txarrire mate esasofoi gati. Animaliek. Bueno. Bueno, eta sarrera hain zoragarri eta honen ostien. Zesteko. Ezin leke deskribitu hau... Erraru izin da. Itzamatekin, bai, hemen txastuntxo gabiz, eta... J. Martinan desira entzungo gu. Betxo, adibidez. Gube pixkat girotu gaitezan, eta venga, laster gatoz. Urre beltzaren desiran topatu gara ezinean, itxasoaren legea gure aurrean, arrantza itxasoa usteko era, azkarra gordea hartu dugun bidea, azkarra gordea hartu dugun bidea. Antzuen munduan iez ez da aukera, miatu erantzuna hemen barnean. Arrantza itxasoa usteko era, azkarra gordea hartu dugun bidea, azkarra gordea hartu dugun bidea, azkarra gordea hartu dugun bidea. Naio te begira donen kostun dobez, lanak gertatzen ezer gertatu gabe. Pintura txuriaz ez da bihurtzen odei, gure kontrarakea beti izanen dake, beti izanen dake. Itxizan lehiu hau lirik ezartze, Urrunetik datorrena, ahaztu ezin daitekena. Soberan dugun guztia, jaten duen piztia, kontzientziaren argia, ziltzen dugu egia.
Eta Martinan desira, J. Martinan desira entzun eta gero, gure espesurie uixak joan da, hasi gara argitzen. Rekaledi hemen barre ataka batek emozo, ez dakik usegaitek. Baina guk aurrera enbiago eta aurrera itxeko, bizitza kaletxeko eta guri gauzak erakusteko, beti betornagu Aimar bere tartiekin eta gaurkonetan, ganera, bizi zaitez, bizigaz. Hori. Nolakoa zaitugu bizitza, guztiok ondo nahitan zelebre gabiltza. Ezin dugu aurkitu neurriaren giltza, biziluak hartu du gure nagusitza. Bizitzaitez bizi, alikan ondo. Hau, partner. Eskerrik asko, sarreri gaitik. Igertzen da hemen laizia erratizien badeko gule postasune, badeko guzla bizitziko guek, Gora biotzak! Batez berrekalek, Bai, mikrofonua mata berri izin dauz, morri izin da geratu. Hori da, sasoi errekal. Ein barre, ona data. Da gaurkuen, bagatoz betiko moduen, bizi aitez bizi tartigaz, osasune txorrada barik, ezta? Betiko moduen. Gorio, osasune txorrada barik. Txorrada barik. Da bueno, apur bat kontestu nipintzeko, azkenengo asteburuetan, bueno, rekal, vale, está. Barri jona, baina Urte kanpora, venga, urte kanpora. Gatu. Esaten mina ze moduen kontestu nipintzeko, azkenengo asteburuetan, hainbat jai ambiente okinuz. Adibidez, oin aste batzuk okinu abadetxien abadetxi zabaldu izen zala, eta bueno, horre juergatzu eta bota izen gainu. Bai, Gonzalo, bai. Gero torri zen diez Jortako San Miguel Lape bai, San Miguel Lape, ibigara probatu okerkerizetan. San Miguel Eskaiak. Okerkerizetan, bai. Udazken kulturala, Amaibako udazken kulturala. Hori da. Da, harinako asteburuetan, Durango jaixe peixen die. Da, naizta Jortarrak izen, Ez San Faustuek. ez San Faustuek. Rekal barra eta barra da niño, ez dakit. Hain barregarri zin da zela. Jo, nauen espero, baina eskerrik asko rekal. Nik gustot Martinak emotzela pizka berreguria. Da hoxe, esan dugu moduen, hainbat juerga, hainbat parranda izen diez. Da, juergan arbota dugu, da oin gorpuzkera eskasak etorten diez, da? Gupe gerriogu moduen Ezakak barriro, bai. neiko espeso ibili gara, da hoxe. Agie, ez da egun bateku dakarrik, urrengo astietan albokatik eta igerten die normalien. Badibidez, kantzaute gauzlan sensazioe, egarrixe, agosikuek. Gaur be agosikuek neikotxo igerri dugu, gure irrati honetan. Gero muskulo eta buruko minepe okiten dugu, nauseak, botaka guri, tripako minek, ez dakit dolakoren bat okin jo zuen. Loiteko arazu epe bai, gabetan nervioso goten gara, mareuek, kontzentretako zaintasun epe bai, bierri noik esten basabizi ebe imposible. gatza izeten da, juerga onba gota hostien, animo aldaketak eta sarri betorten diez, momentu baten pozik gauz, da gero irritable, gero arnazketa arazu epe goten diez, da bueno, gupadak egu behin irratizien gara gardueri apologia behin jotzegunela, behin, harinauko saioen. Ondoin, egan da. Antza gentiek ongo asteburuetan entzun izen dau, eta kasu inuzku. Baina gaur, agien kontrako aholku batzu ekarriko guz. Karo, jak esan genuen, garagarduna ala, oin garagarduen efekto hori albokatien gentzeko, aholku hori. batzu gatoz, ez? Gube bizitzeko, osasuntzu, baina txorrada barik. Beti zen dugu moduen. Seriedadiaz, ez? Seriedadiaz, bai. Zigaitik ez. Eta kontestuen ipintzeko, gaur Ander, zure trikitilari saioeri keinu txikitxo bat egin, oinarritu dugu gure biziaitez bizi tarte hau, laja eta landakandan abesti honegaz. Teniko, entzun alba dugu, apurtxo bat. Bueno, abesti hau laja eta landakandana, nos ekarri dugu gure irrati honetara, mendiko osasuna deko izena, ez? Osasuna, ez? Ze importanti da osasuna, eta gustora bizitie. Orduen ekarri dutzu eguz pare bat proposamen, mendi bueltatxuk eta iteko, buru bat honek agiok eta barruen deko guztien alkoholan albokate guztiek eta botateko, ezta? Azkenien mendi egun eskero osasune onurak hainbat die, eta jungora apur bat espliketan apurke. Dakarri eguz, mendi buelta bi, gaurkuen, entzuliotzako, gure bozu ez mendi buelta honekein, bueno, espliko gutzu apur bat dut. Oinesi inetxeko bakarrik, ala bizikleta mailek ez? Bizikleta mainleke, lehenengo kue adibidez, ekarri gaur mendibuelta basic eta mendibuelta premium. Laburre eta luzie, vale. Saldeko mendimartxan moduen, laburre eta luzie. Eta luzie eta laburre, baina bat lisuen da, eta besti mendire egon bida. Beitu. Da, beitu, ekarri guzti proposamen. Da, azteko, lehenengo hasiko gara, ona junzeinke gure oso bizikletia edo. Ia, ber.
Da, engu salto baina Nafarroara. Urbasa ingurutik handaue Lizarragako herrixe eta gero Lizarragako altue. Bertan nahi bat benta gauz, tabernak eta... Bate matibiliko zen handik, kontzu. Bai, bate matibili handik. Eta bertara bizikleta gazbe junzen kie. Gure gozuen zule, lehengo proposaren honetan hori, Lizarragako herrire urbildu, Nafarroara. Bertako bentetara eta igon Lizarragako alture. Eta handik hasiko gara, Urbasako aranera begire, eskerrek aldera ibilken. Eta helduko gara Portupeko leze begire. Olako aitz begi bat da, oso polite. Bertan argazkitxo batzuk edo atalateko, edarto. Gero aurrera junde, handik ordu erdire ordu batera, San Adrianeko baselizara heldu algara. Eta bertatik Arzabal maiatzeko zuaitzera igon algara. Alda leku bat, antza, Lizarragako herriko gentiek eta maiatzeko ez dakiz egunetan dan konkretuki, baina bertara egoten die Lizarragako alture, arbola batekin, arbola bat erudin nabi altzuen, eta arboli ipinin dabean maiatzien antzuzen. Urtero lanatzen dago. Dorinatxa izango zan antzera, baina biziri dauen zuaitz bat ipinin dabean, Lizarragako altuen. Hori da. Aipatzeko bai, bertatik harrimetan basari apur bat aranera, dagoelako jauzi bat, eta nik ikusiko zue Urbasa eta Larbit jarteko arana, oso polite da, bertan ikusiko aran guztie, Lizarraga, Etxarri aranaz, da bertako herri guztiek eta ikusiko guz. Handik agurain eta ikusiko die, urrintxu geratzen die, baina... Urrintxu, baina bai, ikusilik ez. Kataleko gine da, tak. Da hori, laja talandakandak esaten dozku moduen, mendiko biztak eta, ze polite diesan, eta emoten dozku olako tranquilidade sentsazio bat. Hori da, apur bat gure rutina, bierreko rutina honetatik urtetako, ikeragarri zidana, ezta? Eta agiaz lute, iserdia pura botateko. Iserdiz bota, alkola bota, eta esan dugu zin albokate guztie, kantzauzen azinue, egarrizia hosikue, muskulo eta buruko minek, da danak gozatzen da zorrek. Hori da, mendiko buelti emonda, zela. Total. Gero handik aurrera jarraitute, kresemendi goire igon genke, gero Iruaitzetako puntara, eta hostien badau leku bat oso bereziz, dala Iruaitzetako begia, da beste aitzurolako handi bat, ikaragarriz, apurra peligroso juti, baina urbildu zaitezie, eta zulo neri ditzotzi gentilen zuloak, antza. Mitologia gazbe eser ikusi edeko, eta han gentile bizizielako asunto hori dekie. Eta, esan dugu moduen, bizta itzela dauzemetik, Urbasa eta Larbit jarteko aran guzti ikusi zenkie, aire garbize arnaztu zenkie, birikak urrua zabaltzeko, ze hori, abadetxien, isortako jaiztan da, urongo jaiztan, zigarro asko erreo zuez, da birikak urrua zabaltzi bierda bez, da? Orduen, mendi buelta hau lehengo proposamen basik hau enge, birikak eta zabaldu zenkiez. Eta laja talandakan da dinuen moduen, entzuten dira doinuak, gozo eta estiak, iturritxoen urrotza eta txorien abestia, ez? Ze politi da, nolako soinuek eta entzutie, gure iriko eta bierreko rutina honetatik eskapetako. Así que hemen deko zue, laixi arretiek, gure lehengo mendibuelta proposamena, osasuntzu hau bizitzeko. Dau, Ander, biziltan inlike. Eta, guzti hau da, pilates, yoga, meditazio, baina asko zobi hau, apurrak eskoretetako gure eguneroko rutinatik, iriko estresa gaztuteko, eta hori, gure onuretan bakarri zentretako, apurra bertan, pini, arana begire, txorixen eta iturritxoen urrotzan sarati entzunde, da, relajau. Da, aurrera juteko, bigarren proposamen akarriko txugu entzule. Bigarren proposamen hau da, bendibuelti emoteko, ahiek entzeko, gorpuzkera huia aukiteko. Bidania goiatz erritik, ez dakit, Nafarroa edo Gipuzkoa dan? Ni uste Gipuzkoa ondino, Gipuzkoa izileke. Bidania bintzat bai. Ipini zuen GPS-etan eta Bidania goiatz, da bertako herrire urbildu. Eta bertan da, Zelatungo romeria de izeneko bueltatxo bat. Ezagutzen duzu? Zelatungo romeria bai. Baina buelti ez. Antza romerizie baina hori bueltatxu egitea bien, bertako herrikidiek eta gero romerizie eta puerri hori, lehenengo gorputxea apur bat plantau eta gero, romerizie eta jaiz, ez? Eta gara gardue. Ibilbide haueteko entzule, juntzitzezi Bidaniako herrire, eta Elizako, Bidania errepide batek gurutzatzen dau, eta Elizako aldetik ez, beste aldetik, errepidetik aurrera jarraitu, Betelu baserrire heldu arte. Gero Betelu baserritik aurrera sartolako pistatxo batetik, eta Betelu goiena baserrize topoko zue, eta Betelu goiena baserrize inguratute, eskerretik gorantza, basora eta mendire. Gero bi kruze topoko zuez, eta bigarren kruzien eskumara sartute, han helduko gara, olako goi batera, han egoten die kasadoriek eta, egoten die olako arbolapillo bat, kastaino onduek, iztarizek, danetik. Han fauna ugeri topoko zue. Fauna y flora. Bertatik aurrera jarraitute, lan gazendatik, aitzarteko pistara sartuko sarie. Eta gero han heltzen gara,
kresterillo guztire. Handeko guz barriro be, bizta hitzelak, apur bat deskonetetako gure iriko rutinetatik. Deko guz aizpel tontorra, hernioko aterpetxi eta albuen hernio gaina, edo hernio tontorra be bai, hankurutze elegante bategaz. Da bertatik, ikusten die bai Orixo, Donosti, Biarritz eta Baiona be ikusi leikez, eta gero ikusten da Frantziako lautadori, landak edo di, ezta? Bai. Ose gorreko inguru ikusten da, hasi que bertame meditazioa apur bat ingure osue, entzule, ondo etorriko batzue, juerga guztien ostien. Da gero handik aurrera junde, kresterizio guztitik, Portumatza alture sartuko sarie, eta gero Zelatunera helduko sarie. Handa uzulako, benta pare bat, bertan gure usue kafetxo bat hartu garagardo bateran, bat bakarrik, osasunentzako ona data. Da bueno hori, gero Bezperan lartxo gondi eta bataz neiko. Da gero kruzera bueltau, eta gero barriro helduko sarie pista batetik, bidanea goiatzea. Da bueno, honek izen die gure bi proposamen honek, apur bat azken aspaldi ziren dekugun gorpuzkera eskasa alkoholan ondorizo dana botateko, eta osasuntxo bizitzeko. Eta gero, zelan da, alimentazio edo elikadura hobekuntzak be ukin aldoguz, laja eta landakandak dinue moduen, gero entzungo zua bestiz, hau dinue, gozetuta ere bada, gizonentzat aina, okaran eta urritzak, masusta eta gaztainak. Anantxek, basuek emotezko zenak. Así que hori, gure osue mendibuelta hoen otzara bategaz altzuen. Ointzazuien bebai, perretxiko. Perretxiko, begoten di hori, begun asko batetan hander. Hori da, gure osue espatu zenkiez, urretxak, ibel urdinek onguek. Kastaina be asko dauz, buelta honetan. Así que bueno, batu izu ez batzuk. Uskurrepe bai, txarrizek eta badekos bat ematek. Bai, gure osue ez probau, bueno, hori zuen esku geratzen da, Guk ez dugu hemen olako alkuriko emongo. Baina gaztaina batzuk erun, sartenetik pasau, eta gozo-gozue dauz, da osasunentzako be ona die, elikadurantzako be bai. Así que hoxe, gaur gure ginen gure entzulieri, proposamen osasuntzu bi emotie, azken aspaldiko alkoholak eta juergak gorputzetik entzeko eta osasuntzua bizitzeko. Eta hoxe, hartu izu ez otzarak, batu dana, alkohola bota eta bizi zaitezi gustora, da oin txiko zaitu egu, laja eta landakandan, mendiko osasuna abesti llegaz. Eskerrik asko. Azaldu nahi detargira, batek lezake aspertu bazterretara begira. Gauze derrak ikustera, igo gaitezen mendira. Ai, ama, hau dezazoi, hau. Entzuten diran doinua, goxoak eta estia, iturritxoen urotza eta txorien abestia. Hangoikuak horrelaxe egin ginduzen guztia. Sarriago bisitatu behar dugu mendigaina. Didar bat egin ezkero, etortzen da erantzuna, mendi bata besteari emandako jartzuna. Gora mendiko pakea eta mendiko osasuna. Gora mendiko osasuna, gaurko honetan bizi zaitez bizi, bere
ez esaten duan bestakila. Alkola, Ander. Alkola. Eta ganera azte buru biten ez dut alkoholi probau, baina betxu zen dagoen, Sostan ibiliko. Etxon Kristo. Ba, bueno, aholku osasungarri egin dugu, Zaimaren eskutik, eta oin mendiko parajitatik joen da, hemen pixkat irire bueltako gara, eta iriko musikaz batera hemen Jon Rekal, eta sampleatzen. Bueno, arratsaleon kuadrilla, parkatu indala 5 minutuko lapsu txiki horrengatik, baina Txiki? Luze. Ni laburren jata, baina bueno. Bueno, bigarren programa ya está. Engen duen sarrera atzue lehengo unien. Ezagutu gendun... Hirugarren esatu, ezta? Bueno, lehengo egin duen sarrera, eta bueno, aurreko egin duen lehengo programa samplerrez esan azaltzeko. Vale. Eta gaur etorriko naz, bueno, plagio eta inspirazion lerro fin horretan ibiltzen dien artista batzuen, adibidiekin. Eta gaurko zazteko, bueno, bentsate penintzula mailan aurtengo udako abestizia izendanaz, kainez hartzen ator, udako abestizia? Zenietzako mami zeukin dau, polemika asko sortu izen dau, mundu mailako beste abesti batekin. Eta bueno, guazen entzutera lehen da bizi sarreratxu edo apurtxo bat, eta gero jungo naz azaltzen nunde doien gorkue. Ia. Oi, ama... Arazoak. Ustot, ez da bela bier artispanik honek. Osea, hone gure hau esan, ez dala egon udako temazorik, ez? Udan, isilik. Ez parranda, ez musika, ez bizipos... Hau izan? Bueno, estatu maian, Penintzula maian. Claro, laixi erratia estatu maian, ibiltzen gara beti. Eta bueno, ezagutzen ez duzuen entzako, tipo hau Raba Alejandro deko izena. Todo de tía bestiakin, bueno. Justo tondino jarretzen da, hortik bueltak emoten. Azkenean ez dut asko entzun, baina bueno. Gaztean seguru da. Eta bestia izena, hori. 2021ko udako, hitetako bat, ez? Bat baino goia egon izen da, baina bueno. Honek nik uste irazia dela... bueno, bintzat nire belarrize gehien erre dauen hau izen da. Eta bueno, batiponek esaban, elkarrizketa batien, bueno, kasualitate moduen, be ustez kasualitate izen zela parkatu, 2006ko Fergiren Big Girls Don't Cry abestian... Haupa, inglesa, Tarte oso antzeko edo lar antzekoa dan, zerbait gertau dela bere estribiakin bai. Hau da, Fergiren Big Girls Don't Cry abestian estribilua, eta Raba Alejandron todetin estribiluak badekila antza nahikotxo. Batez behasieran, baina gero, ez dakizan esan, baina melodia aldetik badoiez banatzen. Baina hasiera baten ikusten dugu zan lerrue badoien leku beretik, abiadura diferentitan, baina batek era desberdin baten bukatzen dauen. Entzuli jakin dizuen, Rekaldabil eskuekin esanguran lerrue. Melodian, lerrue gatzen. Vale? Orduen. Venga. Entzungoinke... Bueno, ontxe torriko Raba Alejandron estribilue, entzungo guapurtxo bat oin bai tekniko posible bada, igozazu oin momentu aten, eta hau da. Vale? Oh yeah! Beste behin, geratu zaizien melodiak imakarri. Eskuak gora eta bera. Olatu eginez. Vale, eta guazen oin, Fergiren Big Girls Don't Cry. Oh yeah! Vale, neskandiek ez dute negarrik egiten, justo izango zela itxulpen literarizu, izango zela bai. Eta entzungo dugu 50 segundutik aurrera, más o menos tekniko, bai, gauzagu horprez, ezta? Aurreatzeko. Vale, apurtxo bat atxerau. Hori. Venga, dale caña.
Bai, huela. Te digo. Bai. Oina aldatzen da. Baina Berriro. tartea. Vuelta. Vale, hemen bera aldatzen da berriro. Eta ja badoi bakotza berriro. Baina, bueno. Ba, honetaz aparte, Oso ona, Eta hori bai, izan. bai, bai, brutal, bat tipe hori entrevistetan, nik ulertzen dut, agian zu abestize, ba hori, sortzeako orduen gure barik urtein jatzule, baina olako ekoizpen lan baten atzian, ba egon diala, osea, Bai, munduko mailan maina. hain ezagun izen dan abesti bat, mundu mailan hain ezagun izen dan beste abesti bat, beste abesti baten antza ekonez, osea, eukitxeakuen, ez konturatzi ezu, grabaketa prozesu guztizen edo zure ekoizpen taldiek ez konturatzie. Agian egon aldala plagio akusazioa niri arraro egiten jota. Eta tipurtun da entrevistetan esaten, ba hori. Kasualidad dute izan zala. Bai, irrati entzuten egon zan da. Baina, bueno. Irrati entzuten egon zan gaztea entzuten da. Ba hori da. Ni momentuz. Baina ez laixia. No esto ipina. Eta horretarako, badekot abesti honen beste tarte bat, beste abesti baten, tarte bateko antza dekona, demostrutan. Abesti hau. Sí, baina bardinek. Bai, orden, todo detin. Abesti zen, badau beste abesti baten, tartetxo baten, antza dekon, tartea. Osa, udako jito honekin dauz, bi abesti plagioek. Kolas bat egin dau. Eta azte manaz ja, bueno, musikakin sartzen ja luzetu neke, baina bakarrik hartutez melodia tarte horrek, bale? Orden, entzungo dugu, todo de ti berriro 54 garren segundotik, bai, badeko zuzta. Eta geratuko gara, azkeneko, esaldi bakoitzan azkeneko notetan, bale? Dale gaina. Takit, adierazten nabilen, gaur. Pasola, chido. Hau ez? Hau. Bigarren adiz, bale? Algo fuera de aquí, bale? Eta hau. Bale? Gaizingo gara goratzeko? Nundi jundan... Bai, olatu, Vale. bai. Olatu, Olatu. Ba, guazen oin, Portu da, Bruno pizza. Marsen, Finesse, abestia jartzera, estribillotik, minutu bat eta... Eta estribillo badoie... Eta oin. Eta berdin bukatzen, baina... Kalkau, Danik, galdera itzela deget, zelan konturatzen zagonako gauzena, tío? Kulturia, general. Kulturia. General. Zazit izan hor, sur, dana aztertzen. Mucho internet también. Ah, hone justo ez, momentu sekarri dotan guztize, kosecha propia. Gero ya alduko Benetan dira reka. referentziak edo bai. Hau parreka. Vale, eta ja, bueno, Euskal Musika Herrian... asko entzuten dozuzuk, Bueno, aldo dana. Eta guazen ja, bueno, bertoko talde baten adibide bat ikustera. Kasu honetan ikuste esiela Raúl Alejandro bezain deskarao izen, eta pur bat disimulo zein dabe. Guazen entzutera, nogenen keari abestia parkatu. Zazta, Zazta. Vale? Eta bueno, nogen ez dakit ezagutzen duzuen Donostiko taldea, zelan ez. Pop folk edo Bai, holako, bai. country tidoien estiloa jorratzen dabe, eta bueno, EITB kondo saldutako talde. produktu bai. Bai. Produktu. Eta bueno, ba... Amerikako musika jarraitzen duzentzako, ba... onartzen da haiek, Mumford & Sons taldie referentze moduan dekiela, baina nik uste abesti honetan pasabin diela. Entzuten dugu zen gitarra arpegizioz aparte, horren esartuko, baina bi minutu eta 36 segundutik aurrera entzuten dugu zen trompetetan jarriko guarreta oin, bale? Bai? Atxera, apurtxo bat atxera, mesedez? Trompetak ez dutzu? Bale? Entzuten die? Zamarra gora. Bai. Zamarra gora. Bajo, baina bai. Bajo, entzuten die? Oin bai. Vale, ba bueno, oin, estribil sartzen den trompeta horiek, etxien igual entzuten mozue, argizea ikusten da, baina... Trompeta horren lehenengo hiru notak edo lehenengo hiru... notak, nahiko luzitzu die, baina... Bai. Ez dakiz egaiti, baina Mumford & Sonsen I Will Wait For You abestiko trompeten
iguela die. Bai, egonaz pentsetan abesti horretan nire bai. Ni bai. Eta nik ez dut esan. Nik ez da izin abestia, baina nire bai. Ni bai egonaz pentsetan. Baina kasualidade da. Bai. Ja, latza. Zure referenti da talde baten trompetak oso antzeko sartu izena. Orduen, tekniko aukerako gu I will wait for you. I will wait for you. I will wait. Oh, yeah. I will wait for you. Horretan zuk agintzen duzu, aukerako ez? Vale, orden entzungo Agindu. 3 minutu eta 17 segundutik aurrera entzuten dizan trompeta horiek. Hauzela, haukorra. Vale, oin aldatzen da. Osea, kanta bardina. Beste talde bat. Beste talde bat. Hau da, I will wait for you. Plagizu da. Vale, hiru notak iguala die, Bai. baina gero ja, bakoitza bere. Orduen. Bai, abesta izen nota berdinak egiten da, baina nitzak, ba hori. Ba ni ez daki kasu hauek kasualidadean edo ez, baina ni uste... Igual hau salatu biko zen, ezta? Salatu naz. Bueno, baina behintzen, jakina gazi, ez? Ararteko nera jungo gara dela. Igertzen da, nik nogen asko atxekin duetena, igertzen da, bai. Salatu ez, baina behintzen, takit. Ez da bederako lekue aldugu zabaldu, ez? Arto honetan nik uste. Vale. Eta izpiretien ikuste, bueno, aukera nadala, baina... Orduan zer, Twitter bidez igual zabaldu iko. Bueno, Ez da bai da hori. Bai, txoitik ez? Saluen, bai. Regal, horrean ez hartuko. Sareak astindu biogoz. Sareak Sampleatzen astindu, bitartez. Ba, bueno. Ba ni horrez hartuko. Ni bakarri natorremen datu objetiboak emotera eta zer dauen esatera. Ja polemika edo... Hori ba, datuek emango guz, eta gero herriak esan beza. Hori, herriak esan beza. Eta bueno, astio nire aldetik, hau izan da dena, bai, denbora zondo goiz ez da tekniko. Rekal, beste behin elegante, Osa, oso interesgarri zinut. Bai. Sartuko gara. Eta bueno, bai, materiala bako, baina bueno. Bai, ikusten da tableta bako zule hor, bai. Bai, itzel. Eta bueno, ba, placer bat izen da, eta gaurko programa gurtzeko entzungo berriz baina ziratik Manford & Son taldeko I Will Wait For You. Eta, ximaz, urrengo arte daten, zuleok. Ondo segi. Like a stone, and I fell heavy into your arms. These days of darkness, which we've known, will blow away with this new sun. But I'll kneel down, wait for now. And I'll kneel down, know my ground. And I will wait for you. And I will wait for you. So break my step and relent. Well, you forgave and I won't forget. Know what we've seen and him with less. Now in some way shake the excess. 'Cause I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. And I will wait for you. Now I'll be bold as well as strong, and use my head
alongside my heart. So tame my flesh and fix my eyes, a tethered mind freed from the lies. And I'll kneel down, wait for now. I'll kneel down, know my ground. Raise my hands, paint my spirit gold, and bow my head, keep my heart slow. 'Cause I will wait for you, and I will wait for you, and I will wait for you, and I will wait for you. Urrietaen hogeita hiuan, arrestiko bostetan, Bardozeko ezkerbaretan, 2021eko Silaba txapelketaen bigarren finalerdia. Bertsolaiak, Miren Artetxe, Maialen Arzaiu Xantia, Sumai Murua Beja, Ramuntxo Kristi, Irati Alkantarilla Urdanpileta eta Iker Altuna. Urrietaen hoita hiuan, Bardozen, 2021eko Silaba txapelketaen bigarren finalerdia. Me into your arms, these days of dust. Arrasatxuek, zamamezen, baina mentxe gatoz bueltan. Bai, eta entzut duzue, Silabako gure espantxekize, animau, Silaba bertso txapelketi entzuten, iparraldien. Eta jarraitumiko gure saioa aurrera. Eta astero moduen gure elkarrizketatxue dekogu, elkarrizketie, Aitor Pekatari elkarrizketie, eta beste barik, intrue. Ez da introrik, así que sin más, venga, hasi eduzunien, aurkeztu gure gaurko Ez gombidatu. da introri gaurkoen. Eskaletan ez dugu ipin eta azten jaku. Vale, vengu lako... Aitor Pekatari. A ver, Maitane. Aitor Pekatari. Itxaron, Itxoinez. Maitane Aitor Pekatari. Ez, ipinengu. Venga, Baina bai, itxoin, ipiniko bai, klaro, Ja, ipiniko. bueno. Venga, zuzenien ingogu, Joder. Ez. Jo, ninguna hain zuzenien, izango zan brutala. Maite dugu improvisazioa. Maite dugu improvisazioa. Bai, Baina, zein txukunakaren. jo, Bai, eske gure laixerrateko konfesionarizio hau intro gasumia, ez? Ja, Claro. kategorizia bat baikuta. Konfesionezio ona, abalien hemen ofizinan. Bai, Pekatu gaitortzeko. katu gaitortzeko leku egokiz, Bai. Latza. bueno, a ver, itxoin. Pekatu gertatu ete die lau hormonen artien. Handera, erzabaldu meloi hori, ze... Wow. Zintxo bara mintzo bat emiko, igual, Hemen, baiku zulue, gure estudioko Ez da zulorik. Nuni guztu zulo. egon zan, Ez da da horre... ikusten. Sarratu genduen. Pekatu beri horre. Bai. Hor dauz arroza sareko kartelak. Zuluetan. Entzule, eskabiz denpori egen. Ez, komendetan. Opai! Sí, no. Uei. Bueno, hori izen da... Bueno, olako... Ara, entzule, kontestu nire bide. Sartu da imertan rekal, sorgin sudur bategaz. Bai. Gara gardopilla eskuan. Ei. Aitor Pekatari. Aitor Pekatari.
Ondo preparatu, bai. Zel. Bueno, badakizu inordan gaurko gonbidatu, Bai. Gaurkuen gure hurbiletik ibiltzen den pertsona bat dekogu, Eñauta Jartzagoena. Haupa, arratsaldeon edo gabon, ja, ez dakit, 8:30 ja. Dekozu mikrua bizetete igual? Gorantza. Bai, arratsaldeon. Bueno, pizkat ekarri dugu gure inguruen hainbeste marrazki eta hainbeste proiektu du eta saltzatan sartute dauen pertsonia, Eñaut dala. Eta orduen pizkat azteko espliketako, zure hasierak eta, bueno, eta gero bai zure proiektuek zeintzuk izen dien, ze proiektutan sartute zauzen oin, eta amaitzeko engogu pizkat, azkenengo taz zetan ibilizaren. Orduen pizkat, kontetako zelan hasi zinen pizkat marrazketen guren da zelako proiektu txikietan hasi zinen hasieran, da pizkat hori galdetzeko. Hasiera profesionalak edo hasierak. Semiprofesionalak, eskendik gauza badeko buruen da gero galdetuko txut, baina hasiera semiprofesionalak... Hasiera da, Bobi Botan marrazkia eskolako B letra idazten ikesten. Bobi Bota, hori gogoratzen dut, Bobi Bota. Zer zan Bobi Bota, ber? Bobi Bota, zan bota berde bat, B letra idazten ikesteko, ipuin bat egin Bobi Botana, eta goratzen dut egin abela hori klaseko lan, nire karpetan egin abela, kuadernuen egin abela Bobi Botan marrazkixea. Eta ondo eratu jaten antza, eta klaseko danak etorri jatesan, Bobi Botan marrazkixe gura abiela euren kuadernuetan, da hor dute izan, ondo moten jate, marrazkixe gite. Hori da hasiera txue. Bai, hasiera politia egin, bai? Bobi Bota, nio goratzen dut. Interneten sartzen basarie dau Bobi Bota, eta ikusiko zu ipuinen karatulie badau, Bobi Bota. Niek atetzien, aukina ben. Benetan? Ipuine deko zu. Bobi Botaren ipuina. Aukina ben fijo, oin ez dakitekoan, baina aukina ben fijísimo. Zan bota berde bat. Bai. Baina politia izango zan antza boti. Bai. Euken sudur gorri bat eta... Arpei bat. Eta ja, hasiera semiprofesionalak izen zan... Oindala, 6-7 urte izango die. Ja, ez dakit, 6-7. Bueno, hortik. Erabaki naben, nik gure nabela, marrazki munduen profesionalizetan edo semiprofesionalizetan edo, diru truke hasi gure nabela. Eta horra hasi nintzen pixkat, holako coworking ez, crowdfunding, ingleseko berbak indipe. Diru ebatzeko plataforma bat, ez? Bai, Karena, orduen modan euen, sortu abien Euskaldun batzuk sortu abien holan Karena plataforma, holako crowdfunding plataforma bat. Eta horrein naben pixkat, nik gure nabela marrazten hasi eta proiektu hori pixkate bultzatzeko eta horra hasi nintzen erabakina, egunero egingo dut komiki tira bat, ikasturte baten, pixkate marrazketara eta komikixetara dediketako eta hor ikasturte hasiera baten hasi nintzen, hori nahi dotein. Claro, nik enuken periodiko baten kontraturik, ez ezer, da orduen interneten publiketan abesan, da hor pixkat diru lortzeko, edo pixkat oi hartzune lortzeko, hasi nintzen crowdfunding bat egiten, proiektu hori jentiek babesteko, eta hor, bost euro moten bozuz crowdfundingen karikatura bat zengotzut, egiten bozuz, ez dakit, 15 euro komiki tira bat zengotzut, eta holakoek, hor, Kriston Bierleko opina, gero karikatura guzti. Pila bat karikaturen bier gero, Kriston lana, ez? Holakoek publiketi erreza da, baina gero danak batera torrezkero. Bai, ganera, proiektu urtetan bada, zu lortzen bozu minimue crowdfundingeko zera, ez? Lortzen bozu dirue, orduen bai enbiozu, baina beste lan ez dago zuzetan, baina gero, ostia, baina ni hasi binaz egiten, beste lan, gero dana batera... Bueno, exitu ukia ben horrek crowdfundingek, ez? Bai, ukia ben. Horre, berez 500 nuen ipinina benenik zera, eta 1000 eta 500 edo... Eta hortik ze proiektu atera, senyor? Hortik urten zen, Irribarrez marka, hor pixkate... Bueno, Irribarrez dator Twitterreko kontue, zelako nik Irribarrez, @Irribarrez ipinina Twitterreko kontue. Eta horra hasi zen ja, Irribarrez, eta hor komikitirak egiten ikasturte guztixen. Eta holan hasi zen, gero karikaturak, jente hasi jaten aparte, hortik aparte gero karikaturak eskatzen, komikitirak eskatzen, eta horra hasi zen pixkat nire
Hor hasi nintzen bezero batzuk eukitzen. Bai, osea, gero gabonetan akumuletan jatzu zen ez pedido bastante txo, ez? Bai, horre Olentzero eta Mari Domingino Parixek, eta... Inaut, De repente, ez dakiz urte guztien astute eta... Jo, azkenengo urtietan izen da dantzataldekoen lagun izkutua, de repente, inaut, dekogu bihar Baskaria! Eta bat abestiri inauten marrazkiak regaletan. Eta zein da aurrekontu lagun izkutuko ez, dekogu bakoitzak 10 euro. Eta esatotzi, bueno, vale, zuk erosi marko bat, eta, bueno, eta ondo, eta erregalaukotzut marrazkixe. Hori behoin, einaut diruna eta komentan dozule, ez dakit, nik beti entzun izen dotez, ez dakit, arlo artistiku edo, batez be, marrazketa arlu edo, ez dela hartzen lan zerizio moduen edo, ez? Igual askotan, esaten dut zuela bier bat eiteko edo, baina igual musutruk edo, ez? Diru simboliko bategatik, eta ez dakit, honen inguruen zeiritzi ekosun edo, zelan ikusten dozun artista ikuspegitik edo marrazkilaria ikuspegitik? Uste joan nintzela psikologoana, ez dakit, 2014 hasi eta 2019 urtera arte, psikologoana joan nintzen, ez dakit zenba bider, hilien behin, bihaztien behin, pentsa hor 5 urte dauz, ez? Eta arte horretan. Eta diruen asuntu urteten zen sarri, eta beti, ostre, baina eske nire lana, eta beti esatu zen gehiago baloro biotela nire lana. Osa, niri superkatxe egin jaten nire lana baloretik, gero, niri guztau egin jaten nire lana eki, orduen gustora egin dut, eta, karo, hori gero diruten, karo, gustora egin ez totazen lanai presizioan tuabe pintotziet bestiei baina. Baina bai, gero urtietan aurrera inala ikesi dut, bai, pixkat lana baloretan, eta bueno, pixkat kontuten hartzen diru kopuru, baina bai, hasieran zen, karikatura 5 euro, baina gero esaten zen du, baina zenbat tempora tardatzen duzu karikatura bat egiten? Ez da egit, ordu bat. Karo, ordue 5 euro kobra biozu, hori noko horretan da, zen lanetan, eta kontuten hartute, gero, marrazkilari autonomo batek ez teko lana orduro, oza, zu fabrika batera edo bulego batera edo bazuez, oza, zuk badeko zu lana, 8 ordu, 6 ordu, edo dan alako lanaldixen arabera, baina, karo, nik ez teko lana 8 ordu betetako igual egunien. Orduen, gero bestelako lanetan formakuntzak eta egoten die, edo tailer barruen, edo enpresa barruen, edo olako zerak, eta, karo, nik hori dana bebai, nik pagau biot. Orduen hori gero konpensa bida presizioen, eta, bai. Oin adibidez, marrazketa klasiek emoten abilela, konturatzen ez bebai, karo, marrazten ikesteko, momentu honetara ailegetako bebai, ibilbide baten bierdala, ez? Eta ibilbide hori be kontuten hartu bierdala presizioen, eta hori be, bueno, baina bai, egiz esan. Da nun zabiz ba, marrazkilari ekasle moduen? Zornotzan nabil, bai, Zornotzan akademisia baten, estudio 2, uste da, akademisia, Mikel Berrojalbiz eta Argine Berrojalbiz egaz, batera, eta, horren dira, zaparrillo pilo bat, eta, han ibilien gara, zaparrilloei, gota montetan dago bere kristue, eta, bueno, nik bobi bota gaz moduen. Gero, bai, parkatu, Asier, bota. Bueno, honen inguruen bada, zu bota, Ez, aurrera hoengot, bota. Gero, bai, dekot, nik etxien badekot, hau bakit pizkan lotzi emototzule, baina nik etxien badekot, olako liburu bat, aspaldi atera zinunen, poema liburu bat. Horren inguruen, zozer resateko badeko zu. Zelan da hori, zelan zan. Lehenko liburuzka atera zinunen. Bai, baina zelandeko titulu jo, beti... Gogoeten kronika. Bai, hori da. Gazte baten eguneroko, gogoeten kronika. Bai. Bai, oindala gitxi... Ni firmaute eta deikatuta nahi. Oindala gitxi bilina setxien beste kontu bat dela eta, baina liburu horren bile. Eta badeko esan dino etxien, ale batzuk. Kaja baten. Hainikurat bat. Obeto ez. Nik badakita hau inoteri lotxa apur bat emotatzen. Bueno, hori izen zan instituto sasoi, osea, ikusi bihar da hor, einaut nerabe bat, amazazpi urtegaz, institutuen, eta horre, institutuen Durangoko institutuen egon zan, poesia talde bat egon zan, eta horre, izen emona ben, eta horre biltzen ginen, da gizan poemak idatzi askorik eskendu neiten. Han, egiten genduen, tarteka juntau, eta behin gogoratzen az gero institutukoekin joan ginela lesakara, eta jorri bota gendule, eta gero gaztetxeko urte hurrena zan, ixo horretan, da etorre ginen, da jorri jarraitu. Da jorri jarraitu ez, baina poemak gero nire kabuz idazten abezan, da urrengo urtien unibertsiadien arte gerretako lehengo urtien neuken proiektu esan, marrazki batzukin mina bezala, eta orduen inaben esan, poema bakoitzari marrazki batein. Eta gero esan, bueno, materiala lau dekotenez, arkitaratu egingot, publika egingot. Eta publika una, baina, karo, gaur egun ikusitxe,
Bada dana, maitasun romantikoa, Euskal Herriakiko, ez dakit... Bueno, Tipitapan egon zan salgai. Bai, izen, bua. Tipitapan. Hoixe. Bai. Bai, badeko liburu bat argitaratute. Da hori inaut, poeman inguruen da ibizaela berbaiten, apurua gure notzun galdetu, ez artista moduen, esan duzu bai marrazki gintzan zentrau zaela, poema be ikutuzule, ez dakit beste arloren bat ikutuzun, eta gero galdera doble da, gero marrazki gintzan aipatu duzu, beti komiki arlu eta jorratu duzule, baina ez dakit, igual beste arloren bat ikutu duzun, edo apur bat, kontako, obra zure ibilbide apur bat ikusteko zelako den. Bai, poemak eta holan idatzi eta lehen geixa bitxen aben igual, eta geixa izan... Igual eskulturak edo... Eskulturak horre artearetan eukinen, trauma bat eukinen irakasle bategaz, eta eskultura, nire eskultura ibilbide horra maitu zan. Baina ez, gero ipuinek eta holan idatzi eta adibidez inixen dut, eta... Bai, komikixek eta hori ipuinek, azkenien historia konteti, ez? Eta marrazki bidez. Gero egitxe da niri pasaiatela gauza kurioso bat, komikixen eta aipatu osun, ez da, beste mundu bat edo pixkate marrazki gintzan inguruen. Euskal Herrixen adibidez komiki gintzan, ez dakit zuek salie sarien, seguramente ez tozu ezagutuko Euskal Herriko komiki giliek eta holan oso gitxi. Batean bat solteren. Bai, baina, hori normala, lasei, ez dut zuek kargurik hartuko horregatik. Kontu da, Euskal Herrixen kriston nivela dagoela, komikixek eta egiten da bizena marrazkilari izetan eta gidoi gileetan kriston nivela dago. Orduan nire marrazkixek geratzen dira pixkat flojo. Horretarako. Ez da be nivela emoten. Hor, pixka flojillo. Nire iruditzen jate eta jaso duaz beda olako feedback batzuk, pixkat, segun ze estilotako komikixe hori beti be, baina... Eta gero beste alde batetik, gero dago ilustrazioen mundu, pixkat ilustrazioek eta egiten da bezenak, eta karo, nire estilu ebe, igual, ez da hain ilustrazioara bideratzen. Eta orduan da, eta nun hostia kokatzen dira inauten marrazkixek, ez? Hostia, eta nire zein bihot nire marrazkixekin. Nundeko kabidi, ez? Eta orduan, baina adibidez, azken aldixen hasinaz, pixkat eskuntzara bideratuteko proiektuetan, pixkat didaktikuek, edo unidade didaktikuek, edo eskolatarako ariketak, eta alako kontuetan, pixkat. Hor bai ikusten abelako, marrazkixek simpliek, baina ez dira ilustrazio poetiko, estetiko zerak bez, ez? Eta horre igual eukin aldabela kabidea. Eta egixe da baina azken aldixen bai akuarelekin eto lan hasina zela, baina hori ja beste nire holan... Hori bekonta hau, ez? Bai, kontau bai, nire bolara eta hasi nintzen pixka eta akuarelekin, baina guztetan jatelako, eta gero bai hasina zela saltzen laminak eta egixe da oso estilo diferentie diela, ez? Komiki zerak eta gero akuarela kontu, baina bai, akuarela naganera egin pixka etolan placeres eta oinen kargu batzuk eta baten egin aben arrebien txakurre egin aben holan retrato bat eta gero hasi atez txakurren akuarela eskatzen dira baina nire txakurre ja bi txakurrin nabezan eta beste 3 txakurren biduaz horrepek agonetarako lentzero eta domingo laizia irratizeme badeku txakurro ofiziala, agertu da karikatura ere maten, así que animeta pasada inaut aurrera badeko bai gero akuarelakin da zesan ez, ni marrazketan ez soa ditu, baina gustot azkenengo akuarela dela azkenengo lamina indozun, ez? Eta hau da, lehen Aimarrek esan daren moduen, atxondoko lagun batzun zenidiek hildiela txalupa bat, patera bat. Hori, aipatu moduen hasikeran hori, Mediterranizun hildia, atxondoko horritar batzun familizako batzuk, ez? Eta horretako ekimen bat sortu zuenet. Bai, albiztie danok ustot entzun gendule, albizte gixetan, gero komunikabideetan behirakorri, ez? Eta hain gertu, ez? Atxondon bertan, eta atxondon bertan bizi dien, ez? 3 herritarrek 7 zenide, holan, pun. Eta 5 urteko ume bat hartien, ez da oso, ez lako gogorazta, eta justu atxondoko lagun batek bialdu eskun, laguntzak eta saltzen hasi diela, dirue batzeko horren konture, gorpu horrek berriro repatrietako aberriratzeko, gorpu bakoitza aberriratzeko 3.000 euro bihar dien, antza. 7 badie, eta 1.000, matematikak horre... Eta, karo, ez da bien, ez teko guain beste diru, eurek ez teki, eta ganera, hainbeste dienez, hain herri txikixen, eta hainbeste 7 isen da, karo, diru hori batzeko, laguntzak eta saltzen hasi ziren da, bono laguntza, ingot,
nik nire kabuz, karo, marraskilari bat ez errein aldau, zagit, nik erosi nahen, laguntza bat, baina nik, zana, eski, 20 euro emonda bakarrik edo... Claro, eltsi, 3.000 ez? Oso gatxa da, eta orduan esan, marraski baten got, eta eureri pasau notzien, aber zer iruditzen jakien, ez dakiz zer, da, oso ondo inaut, laguntza dana aurrera. Eta bai, laminien, eta, hor, ustartu nabezan, ez? Pixkate bi zer horrek, eta laminien, eta saltzen ipini naben, eta eukin dau, harrera oso ona eukin dau, hor, sare sozialetan eta zabaldu naben, eta honezkero 2.000 euro batu doguz. Bintzen, lamina horrekin, bai, 2.000 euro horrek pasau dotzia eta eurei. Oso zuen doi, ez? Lamina gaitik irabazten. Lamina bai, horra doztu gendun esan, gero bidalketa gastuek edo esan bierda bai, gertu oinatiko imprentan imprimitzeko asmueko ule, eta gertuko eri esplikau notzien zetako esan, eta esan da biena gaitik, debalde ingo da biela eurepe impresiño dana, así que, joder, flipau inaben bai, esaten naben nahi badio, hor, egunken ez, ataraten dugun diru parte bat, isen bierko da imprimitzeko, gero bidalketa gastuek hori bai, igual, saiatuko gara alik eta gehiaginak eskuren moten, baina 2.000 euro ja garbi joan die, hori bai, horretarako, eta gero ikusiko dugu ondino, gehi hau beba duez, eta horre ikusi bierko dugu haber zenbat horretan den. Eta entzuleren bat-ematek adibidez gure badago lako lamina bat erosi ez, bere area apurre pintzeko zelan inbierko leuke edo? Hor, sare sozialetan sartzen bada Irribarrez, Facebooken, Instagramen, Instagramen urluma. Urluma? Karo. Esto se explica hori, Karo, akuarelak die urluma, eta komikixe die Irribarrez, baina, bizitako batera idazten badau berdin da. Eta Twitterren be Irribarrez, @Irribarrez, lehen esan dut moduen, eta hortik idatzi eskero, ja ipiniko nasberagaz harremanetan. Eta bestelan, hanboton agertu da, ja telefonu bai, así que ja. Dana publiko. Dana publiko, 6-8-8-6-9-8-9-9-9. Vale, repikatu por si acaso. 6-8-8-6-9-8-9-9, horra idatzi mezu bat, eta hortik esango zu, zelan ordain jo. Egiz esan, justo, ontxe abisa guztie, bizun mes ordaintzeko eta eukin jot, baina ontxe abisa guztie, karo, hilebeteko bizumek jain jo eta zela, karo, 60 edo da, maksimua. Hartu be, bai. Karo, hori ez da itxen. Hori zela, kontu korronteko numeru ez dakit buruz, así que sinot esan. Ez, hori beto probatik. Pasauko transferentzi xeitiko eta listo. Eta gero, azkenengo galdera enbiko ez? Ja denpori amaitzen dabil, edo deko... Ez, aurrera. Hemen Aitor Pengela dekogu. Orduen... Aitor Pengela. Aitor bai. Aitorpen, zelan esaten da? Konfesionari zuen. Aitor Pengela bezango da euskeraz, ez? Zortzia ike gure, eta... Ez que mesatara gitxe junaz, parkatu. Eta beti, danari galdetzotxegu, haber zein dan, irrati zen, guri esateko moduko pekatu bat, entzuliri esateko moduko pekatu bat. Aitor pekatari tartera karri zaitugu, elkarrezkete inotzugu, eta gure konfesionari zuen zauzula, aitortu bihurko zu pekatutxo bat. Dainok ez dakizena bada, beto. Txabal, pekatu bat. Ostra, hori harina babixo eskero ekarriko nahi pentsaute, ez da erreza, hola, enbote prontora. Baina gaur reinaute asuntu eda, gabizela gaur apura espeso. Gaur espeso gabiz, eskara mendire jun, da gauz bapura espesillo. Así que bueno, pentsaizu, emongo txugu denpori, da pekatutxo bat. Lan arruegaz, familiziaz, amodizuaz loturikue, guruzunegaz. Plagioren bat. Bitxo. Venga, onartuko, pekatu bat. Hau bai da benetako pekatu, Benetako pekatu da. Karo, lehen ibili gara diru kontuei buruz berruetan, ez? Bai. Ta karo, zui eskatzotzu karikatura bat, karikatura baten inaut ez da gizer, eta merketu ingotzet, ez da gizer, zebestelan ez esango ez daula nahi, edo, horra aurre kontu eskatzen da ginean, da. Bale, 50 euro. Vale, venga, bi altze hostia argazkixe, eta agertzen die, 2 aurpegi, 3 aurpegi, batepak izelan, ez? Osea, holako, ez dakit, kriston arpeikera diferentiek, eta karo, hori gero marrasteko, eta gero gure dabe ganera antza eukiki, ez? Bi errasko deko, ez? Bi errasko deko, eta 50 euruen ez da konpensetan, da orduen, pekatu eda, inoz, denpora solan justo, hartu, kalkau, argazkixe,
Eta a tomar porcos. Ordenadores margotu, gero gainetik, pixkat emon karikatura estilu edo, baina kalkaute. Olako... Oinarteko pekaturik... Bai, realen nahi Hori da, benetako pekatu. Benetako pekatu. Baina, onartu biot, ez totela iken, normalien ez totela iken. Baina, enau, esan bihotzut nik kalkaute eten dut, eta ez dut lortzen zuk eten dozune, Ez, baina, bai, osea... Trampa hola da. Cebolla, Ez, ja, a ver, Photoshop, eta ja, ipinen gara, ja, pixkat, high level. Osea, kalkau, baina high level. Bai, izena apurra motza, atxondo guena eta ez baina plagitza hori doaz. Ez, atxondo guena hori dau, originala enge eta originala etxindeko. De hecho, hasieran pentsonen supertxartu geratu bilatela, eta azkenien ikusi nahi den, desenean, hostia. Ba, oso politia geltatzu. Lamena politia eruteko etxera, hori, deitu telefono zenbakire. Así que, bueno, gupe laixi erratitek zabalduku ekimen hau, oso politia data. Familia honek azkenean euren dolue itxi alizeteko, ez, diru bilketi bierdabie gorpuek eta repatrietako. Así que, bueno, beste barik eskerrik asko inan, gure laixi erratizien egotiarren, placer bat, benetan, da aurrengo arte. Hori da, eskerrik asko. Ez dira betiko garai honenak, azken finean izaki hutsak gara. Barearen ostean datore gaitza, uda berri ez guretzat. Denborak aurrera eten gabian, ta orain ezin hautsi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, gaztan alen baino lehen aska gaitezan. Ohartu gabe arrun bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautsi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigun nagoen hoberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalaztu inoiz. Aitortzen dut izan zarela ene bizitzaren onena, baina orain maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Aska gaitezan. Aska gaitezan. Ikarriz eta boro bilonen ostien, bagoi, izpizkak gure lelo planta kentzen, guztetzak, martxi hartzi guri horko netan. Bai, gaur kostata, baina, bueno, purka bagoiz aurrean. Loazarria, zetorri gara, ni bintzat. Eta horrela jarraitio biago, eta, bueno, barri politia kontu zuzen inautek, zeikin dagoen zer ez dagoen itxen, eta, poesia, marrazkizek, eta horrekaz zer egoten da eskoltute? Emozioek, bai. Azkenin arte guztiz emozioetatik urtan da, zer da, emozioen representazio bat. Ez zelako loturien duten, astiro. Eta emozioek aztertzen, maitan eda bile horretan, eta berezkutik emoziometroa. Introbarik? Ez da introbarik. Gaur ez da, sepas nago introegaz. Gaur isiltasuna izen da. Isiltasuna. Sosaitik izango zan.
Bueno, kontu da. Temporada honetan nasla hasi gure emozioak eta aztertzen. Eta pasadan temporadien bai ibili nintzen, pizkat emozioan inguren berbetan, ibili ginen bai aserrean inguren berbetan, tristura inguren be. Bai, tarte poliki zien bai. Eta tarte horietan komentanaren moduen, badauz Paul Heckman eta kolaboratzaileak izeneko lantalde batek kontautako 6 emozio. Bienak aserrea, ustekabea, naska, beldurra, postasuna eta tristura. Eta honek antza, die emozio universal eta biologikoek. Eta gaurkuen, erabakiot, ustekabean inguren pixkat berrebetia. Ustekabea, Bakigu zer dan ustekabea? Ustekabea. Zer da ustekabea? Susto bat. Pixat sorpresa da ustekabea, ez da? Lekuz kanpo harapena Espero ez dozun zeozer, ez? Sorpresa! Sorpresa. Oin pixkat paso dana. Gai honegaz pixkat paso dana, ez? Sorpresa, ustekabea. Ustekabea. Ez nun uste. Lekuz kanpo. Lekuz kanpo izten dutzen zozer da ustekabea, ez da? Eta aurrekoetan ibiltzen nintzen moduen, gaur be lurriztegi txikia zabaldu dut. Ustekabea topo dut. Horre onda. Horri zen amaieran. Orduen aiztegian agertzen zanoan ustekabea. Eta definizioak dino? Eta ustekabean definizioak dino. Ustekabe, bi punto. Ustekabean, koma. Espero izan gabe. Espero ez den gauza edo gertaera. Orduen, ustekabie zer da? Piskat, holan, espero ez daun gauza bat, gertaera bat, edo dana dalakue. Eta, badauz valentzia diferentietan. Hau da, dauz neutralak, dauz atzeginek, eta sakarrak. Ez da? Bai, nani guztu batez be sakarragaz gehatzen garela askotan, Ez, edo... Bueno, onagaz bai, ez? Joder. Ustekabea, bai, imagina. Bueno, ez. Azken aldian ustekabe txarra ukin jozu igual, da horregaz gelitu zera. Hori da jaten dozun modu, gauza txarra jaten dozun, gelitzen zera sabore txarraz da. Gauza hona jaten dozunien, sabore honaz gelitzen zera, ez? Hori da, zer. Eta, bueno, esateko da aditu batzen ustez, ustekabi ez tala emozio bat. Ez dakit zuek zer iritzideko zuen. Neko inarte naben bepentzetan ustekabi emozio moduen. Baina, bueno, izan daik ez. Ni ben naben lotuko. Baina, buelta batzuk emon hostien, oza, zuri pasten atzunin gauza bat ez tozune espero eta gatzanien deskolokaute moduen. Hor, sentitzen dozu gauza bat guztiz desberdin, ez da asarri, ez da tristura, ez da postasune. Da, Ustekabea da. Osa, ez teko... Aidan, zauz, aidan. Eta hori... Gaurko laizi hartzen magazine moduen. Ustekabean, entzuleko lan dauz. Ustekabean. Horregaz pixkat igual, gogorazti, ez dakit akorduen deko zuen zindan sentimendu eta emozioen artekue. Horre, diferentzia zindan, akorduen deko zue? Gogoratu izkuzu maitane bat. Ja, espada. Klase teorika, mi punto. Kontu da, sentimentuek diela, holan, sentitzen dugunagaz, zerikusia dekona. Hau da, oine, sentzumenen bitartez, jasotzen dugune, hori, ez dakite, pasetainak uso zer, eta sentitzen dugu uso zer, ez da? Faktore horrek alteretan die. Eta hori da pixkat sentimendu. Emozio zer da, sentimendu hori, pixkat ja, gure barruen, asaleatzen danien ja hostien, hori da emozio, ez? Orduan, sentimendu da jaso, eta emozio da botaten dugu. Informatiko bat entzako, input-output, ez? Osa, jasotzen dugune eta botaten dugu. Hori da. Ona. Ondo matizate, bai. Adibide harra gabizi pintzen, eh? Flipetan hau, bai. Ustekabean, geratzen. Ustekabean. Zer da ustekabie? Guk, zeran espresatan dugu emozio hori? Zeran espresatan duzu zuek emozio hau? Ustekabea? Ni, por ejemplo, nik usteot, adibidez, nik erakusten dutela, ni blokea egiten az, adibidez, ez dakit. Osa, ez dago hori salida hori, ez? Arrapeta ez telekuz kanpo eta... Identifiketan, ez dakit identifiketan, zelan nauen, ozer esan bioten, no geratzen az, geldi. Baina ez duzue uste zuen arpegizek bai resaldetan dauela hori? Bai, lekuz kanpo nahuela. Eta zelan egoten dauela arpegizek, pizkatu dela megainak igota, kurbaute... Agua zabalik. Ojos en blanco. Ojos en blanco. Ez dakizu hori emotiko nue arpegizek eta ez tekola begirik, ba hori. Ja. Bai, zeneki hori. Orduen, honegaz lotute karri ariketa txiki bat, eta gero bigarren ariketa bat ingo. Lehenko ariketa da, nik botako da sesali batzuk, eta zuek esan biozue, ia ber, zelako ustekabe Valentziagaz,
dauen lotute. Hau da, Bai. dan, neutrala, atsegine edo sakarra. Zuentzat. Vale. Vale. Ostra, jolas politia maitan. Vale. Eta, ostien, bueno, gero botakot igual, ostien zerrin. Bai, lehenengo bengo guau. Venga. Vale. Osa, esan bio berdan edo neutrala, Bai. edo atsegine, Sakarra edo sakarra. atsegine, hori da. Hori da, bai. Venga, lehenengo kue. Bizita bat jasotzie. Según Depende. Es que Maitane. Neutrala izango zan, Neutrala. Sofan siestan, timbre jot notzue. Hori da, depende, ez da? Bai. Sagarra. Adibidez, oindala asko ez dela, hori izan da, bizitza bat eukin gendun, euken etorri izan. Eta nio nintzen hor mainan izan, tranquilo U200, ez duko zuen U2 bainaria uritaska. Claro, por supuesto. Nego nintzen, de repente agertu zan, sartu zan barrure eta... Bori izan zan oso ona. Hori da. Atsegin, Badu onak eta txarrak, ez da? Bai. Eta igual batzutan be, gauza bardina da bizita bat jasotzi alda izen edo neutrala, o positibo edo negatibo, ez da? Bai. Bai, claro. Ba, claro. Alan izan duzu. Claro, es que azkenean emozio ebe kontestu menpedau, ez? Hori da. Kontestuen arabera, zuelo zu atsegine, o sakartasune, o ostutzu lardu. Hori da. Venga, bigarrena. Ez teko moralejarik? Ia. Vale. Hori izen da moraleja. Vale. Moraleja, pata en la oreja, venga. Venga, bigarrena. Kotxiek esgar arranketie. Asier? Uste kabe txarra. Sakarra. Gogorra, latza. Bai, oso sakarra. Eta intermitentiek ez epintxe, bai. Eta tiek bakarrik existi, bai. Moraleja, Asier, kotxe barri jerosi. Hori da. Horretan nabil. Crowdfundi bat zabaldu bio, gure bostu zuen lamina bat, 20 euro gaitik, Asierre kotxea behar du. Baina nik uste dut usteka bat ez dozune espero eta gero bierleku bat suportatzen dotzune sakarra dizila beti, ez? Zer da? Osa, usteka bat dau, baina horrek gero bier bat suposatuko dotzu kostu bat, depori invertidu zu. Hor da sustu ez da. Hori da. Segun, imagina, ni hor juergan, de repente ligo yo, usteka bat, terrible. Bierleku, posik. Claro. Claro. Lehenengo orduan igual berbari pesinein hor. Hola, baina, gero ya. Usteka beha urpegiarekin. Bai, egiziek. Beti ez teko zelan txarri zen bier. Ni argu ditxue... Ondo defendido, bai, arrazoi ander. Oposizio ona, Ia, beste bat. Imagina, zauzela Durangoko jaizetan juergan, amaitzen da dana, eta repente jasotzen dozu mezu bat WhatsAppien, egiten dauena. Abadetxera. Petxo ez da misule berbain biogu. Hori bebai komentatuko. Hori gero. Abadetxekue ustekabe ona. Oso ona. Bai. Eta bestie? Bestie, segun no handi datorren mesu hori? Niri inoz jate pasa hori. Sagarra. Niri bez. Ez dago inbesteko suerte ikukin, ez txarrik esonik. Sagarra, Aimarreri bai? Sakarra? Bai. Sagarra, oso sagarra. Bai, normalien berban biogu esplikazio ez, azalpen ez dator mesu hori. Urduritasune. Bai, adibidez... Gero igual, de lo que bada. Intermitente bat gehatzen atzu blokiaute, bardin da. Osa, espero zuzo zer txarra iziti. Hori nire bepastate, bai. Kotxez. Baina, badetxera positibo, ez? Oso ona. Juerran gustora basa, ez da ginen, juerran gustora espaldizen, baina... Bai. Ia beste bat. Bota. Telebista ikusten zauz eta de repente anuntzio bat. La isla de las tentaciones, barriro. Txarra. Sakarra. Niretzako neutrala ez dutxe kasu asko egiten. Ez, nire ez dutxe kasu egiten. Entre neutrala eta sakarra. Ni adibidez izango zan adibidez sakarra izateko, adibidez... Anuntzio gazti, berez. Ez, osauz zozer ikusten telebistan aloko zera, eta anuntzioek apostu etxinak eta alako, eta hor... Niretzat anuntzioek... Leguz kampo, zilekein da. Niretzako anuntzioek beti die txarrak, osea, guretezan. Sauzo zer ikusten da, anuntzioek ipintzia. Beres anuntzioek eure ya die, bastante sakarra. Ez que ganera sarri pasau izinate igual, sauzo etxien hor, momentu igual, otordu bat etxeko. Otordu bat etxeko momentu, ez da gizien zu gurusun kanala, da gizien moten zu ikusi gurusun hori, jarten zara, hor preparetan gauzak afaltzeko, orduen ez tozu ikusi ondo, ez? Egiten da momentu jarri afaldu eta ikusteko. Eta anuntzizuak. Hori beti bastena. Ez uste, txarra. Gainera bakize kanal dinozun. Zeti beti dauz anuntzizuek. Ba, bueno, gehienetan dauz beti anuntzizuek, baina asmatu eso. Horretan askotan ipintzen dabez. Bai, lar.
Bueno, botabot beste bat. Igual azkena. Venga, Igual ba. zuek bedeko zue buruen baten bat. Gero. Bai, eske nik gurena bota bat, baina por si acaso gordeo eta ber gero bota biegun gure bat. Vale. Vale, gustatzen gero. Ia, azken bat. Ez dakit zein bota. Zauz hemen irratzi zen, eta de repente ez da ultrorik. mensaje bidez, Ja. Toto eta Katxalen guen zuten doz. Sorpreson! Sorpresa... Sorpresa... Ona. Baina, egitzi da hori? Bai, egitze da. Aupa! Eta imarreri begitxek zabaldu diakoz, eta susta arpetxe pini dago. Ai. Besarka da, bero. Ondo aprobetxaute, hori da, besarka da bat, joder, eskerrik asko horregotiar. Bai, eta gainera sorpresa moduen bebai, hori izan dozule, ustekabe itzela izen zan, aurreko baten Durangoko jaizetan, bai, iraia dertan hobe bai, entzuten gaituele zauzten, eta bai, Garoa berrizekue. Bai. Garoa... Bai, Angiosarrek bai, entzuten gaitule. Zutiarren, haupa Garoa. Bai, amente besarka handi bat. Eta justo baite. Beti. Entzule fidela. Horrek zuzenin gainera. Izaro egoten da, bai. Bai, Izaro gero eta gehiago, Ustekabe oso atsegina. Batu geugaz. Ez izen ardi baltza. Ia, eta hasi gara ja bakotza gure ustekabiak kontetan orduen. Gustaka jaten behai pizkatoin brainstorming bat eiti, a ber, zein izan dan zuentzat ustekabe txarrena, zu bizitzan. Onena, neutralena, badeko zuen, zer buruen. Buruek aitza. Ni pai, eta holan favore batxo bat engotzuet, holan emogotzu denpora bat petxetako zuen ustekabien inguruen. Bueno, vale. Pentsau joan der. Ni etorriko izate. Ba, ni adibiru indala gitzi prozaten. Izin zan... Bitu, totok idatzi osko gaina. Zer dino ba? Aupa ekipo. Aupa. Ba, domeka bat zan, oin gitxi, domeki eta niemagin arreba etxin egon zan. Da, bueno. Eldu nintzen apur bat juergin jarinako gunien. Piripi! Arpekera eskazagaz apur bat. Eldu nintzenan, kapitan general, desana, afari zen neukin, trake, zue jarri. Baina, esan patatak erregozi, kipuliaz. Arrautzi batidu, botan esan patata barrure, tortilla inaben itzela, kristian itxuri, da nirunaren maire. Da, hasi ginen jaten, da, gatzaztu, me cago en Dios. Gatzaztu jaten. Da, du ditxerako lelo arpei bataz, da, hori da ustekabea, nietzako, ustekabe negatibu guztiz. Negatibu, Gatzaztuti, tortilla botati, amagin arreba, zu etxera jundan ina faiti. Osa, oina arteko horregatik gonzara beti toke negatibo horregaz, hori esto supera gonden jo. Esto supera, amagin arreban horien txarto gero. Osa, jurintzen horre aprobate gaupaziaz ez, baina bueno, ajetxuaz, jurintzen horde puta moda txartu zaten jugar. Hori bada, pasaratzen txarna. Ez txarna ez da, baina burure torreaten lehen gokua. Ona, Imar. Niri pasau izen jate, ustekabe oso txarra, jun Iruñara. Juen zabaltzen Iruñako etxeko ati eta Durangoko etxeko giltze geruen. Eta hanguek ez. Eta gainera, laneko giltze bai, etxien itxi eta orduen urrengo egunien ezin, osea, beran dauz hartu biherri zen, zeitik. Besteren babe pasatzen. Eta gainera, bueno, hori aldozu kontauzu be, bai, zeitik, osea, ustekabea zuri izen zan, bai? Bai, niri atsegin izan zan, adibidez. Bueno, joder, eskerrak. Bai, zera, bueno, azierreri behaztuak, oza, meini garajeko giltzek edo, ez dakizia hostia izan. Kotxeko giltzek, barruen. Da, etxin egon zen ni aspertute, da, azierrez ezten, ostia, giltxe gaztuet ez da. Aztu ez, barruen itxina zen, kotxe barruen. Da nitzako, ustekabi izan zan, baina guztoko, eta ara juntzen Iruñara, zerri giltzek eruten. No, pisita. Da, jari zein esten gozo eta... Ona, orduen. Nitzako positibu eta beratzako negatibu, Ez, bueno, positibu zu etorri zena, baina negatibu iztie kotxe. Claro, eske. Komplikau edi emozinu, eta sentimentu, Asi zari hemena karameletan, Ya está, izten dugu, ya. Ia, Ander, ustekabea. Ustekabea bat, ustekabea ni pasei daten, goizeko bostak inguru izango zan. Lanera bidien, gizuzelan, erdilo. Lehen etornea zen moduen, erdilo hor. Kotxien, tranquillo, eta pixak kotxiaz lotute doi, azierrei hainbat pasaioakoz, baina niri goza raro pasaioaten da. Ja, hemen izo horretan lehenko bombora zarren parien, de repente, pla! Joder, gelitu kotxie, da, ostra, hemen zozer apurtu da. Jonitzen lanera, lanien igual 3 orduen, claro, ez uste bat, ez dakize, paso zen, entzunen esplosiño bat, siku, Nekizien zezan, disgusto bat azegoen guztize, da biarretik urten, da, noi kotxera eta atzeko kristela errementut. Hotz beruaz, kontrastiaz, plast, errementu izan dena kristela purute. Ba,
oso txartu pasen nabez, egon nintzen, bi herrien 8 ordu, burujania, Etzeran. ze apurtu da, oin arregla biko da, ganea kotxe barik, gero bizarzelan entremen lanera, ze apurtu da, arrankakute uste, hola no nintzen da, Kristela san. Oi, ama. Eta ditzen Joseba karglasekueri. Eta egun batetik bestela soluziona usan. Bai, seguro que pagote. Pero reparat. Baina ez usteko bat. Eta hori txarra izan zan, baina momentuen, karo, ez usteko da, ez ukentuzu esplosio bat, baina zer da, negatibo, positibo, enek izan zer zan. Orduen, itxiko neutro modu. Neutro. Zuretzak negatibo esan, zetik azkenien ezin egona sortu otzun, ez? Sentimentu ezin egona. Benetan, disgusto bat, oso txarra, Orduan ez da neutru, disgustu gero, eze burujana, ez da, gero, claro, ikusi nabenen kristela erremeto zenen, bitu garri dura, eta hor ja positibo izan zen, hau, seguro, pau idau, ja tranquil. Orduan ja tranquil ditzen. Dale, duro que pal, seguro, ez? Venga. Irate? Eske ni justo aste honetan aukinot ustekabea. Anda, betxo. Aste burunen esan izango, ezta? Ez, astien zier. Martitzen austori izan zara. Bueno, ni bolta nintzen unibertsitatetik, eltzen asetxera, ez dakiz zer, eta repente konturatzenaz, estekoala, izorretan bertan, bajatu estien, estekoala karterie. Eta pentsaren, bueno, ez dakit, txikonaren etxien edo, lan gauzak aterakoen. Eta igo nintzen etxera, eta ni etxien, gelan etzeuen karterieko txien bez, ez dakiz zer, kriston sustue, kriston ustekabea, galduaren karterie. Eta gero etorrezan alde hona, ze hurrengo izien deitu estien nire fakultatetik esaten bertan dagoela nire karterio. Orduen, izen da ona eta txarra biak. Nik iratea aitortu bihotzu, azarien egon nintzen beste gune universidadien, petxan juzan esaten, da, entzuna eskopetazo bat, eta... Hori me bai, hori me pasau da, bai. Hori me pasau da. Hori estu komenta, baina, bueno, Ale Baldwinen antzeko oso zer da, Oh, Ale Baldwin estu komenta. Ja, hori estu komenta, bez. Komentako. Ariñanin? Bai. Venga. Horrek be ustekabea bizeukin dago, ez da? Bueno, Alec Baldwin naz, eta bueno, kontako zuen ustekabea. Alec Baldwin naz, eta... Egon zen grabatzen pelikula bat. Pelikula... Recording pelikul. Film. And the pelikul was about hori, 14 urteko ume batek hiltzen duela gure barik persona bat, ezta? A person. Eta bueno, ginean borboitarren artien estilera. Borboitarren antzeko. Bai. Nahi gabeko eriotza bat egon zara nahi artien. Asuntua ara... Xilabako bai. Asunto ara egun ginera grabaketako deskantzua, kafetxoa hartzen. Kofi hartzen. Eta kofi hartzen. Kofi anan. Aikate hartu nuen pistola. The gun. Ni pentsatzen nuen fogeuakoa azala. Fogeuakoa. Hartu nuen dan kazetari direktorari esan dian. Kazetari? Pan le mató, esan dian. Kazetari director. Fotografi director. Argazkilari zuzendaria. Hartu nuen pistola da esan dian, pan le mató. Eta disparatu nuen da egiazko pistola zen da hile nuen. Da, ustekabe latza. Ustekabea. Oso. Ulergarri eta laur. Izen zan, brometan hartuaren pistola bat, benetako pistola bat. Pentsetan fogeoko bala bat eukela. Aktore, ensaietan egon ziren. Bai. Eta? Ensaietan egon ziren, eta pentsea ben fogeoko bala bat eukela. A ver, pues como era normal, olako grabazio baten. Bai. Eta antza ea benolan pun, da armatiro pun. Da armatiro pun, da bala bigaiga. Holan simaz, ez apuntagoen, tiretoaen, eta bala bat egon benetako barro. Eta hil dau... Ustekabea. Así que argazkilari zuzentzaileri, gure besarkada beraz. Edo noiz ara ustekabe honan lat. Txarra, parkatu. Bueno, eta ja denporaz juten gabiz. Bueno, eta honegaz amaitu dugu, nik uste, emoziometroa gaurkoz. Hoitzela. Zerrik asko. Sorry for the video. Parte hartzea gaitik. Gubetein zintzo. Geixau. Eskerrik asko Maitane. Juhu. Hello.
Eta kanta martxosoaren hostien bagatoz bueltan, eta asteroko gure lehiaketa, zintzo eta politiorraz ganera. Eta hau da, beste presentazio gitxio barik, Laixinger! Lurralde benetan argia, egzkitzuta beroa. Bertan jatorrizko jargiak, izarren izpiak, piztu zerua. Abestiak dira gozoak, sentimendu zornituak. Azten ditu arazoak, ta grina eroak, altza buruak. Zindagizut, lurralde paregabea. Zindagizut, garratzitzuena orea. Guadalupeko ma Virginia, magalean babesten du. Zinizmenak du eragina, naizetin aiate zina, ametzak aitu ganditu. Jiko, Mexiko, neskatzatam derei. Ba, bueno, hoxe da Laixinger gure asteroko lehiaketa, eta entzun dozuena da, pasan hastien luzetu genduen erronka. Erronka latza. Latza, bai. Neutrala ez la. Belarrizentzako goxo ez da izen, bera? Zakarra. Baina ez dakit zuri paseiatzen, baina niri paseiate, entzun dei pasan hasteko erronka hau, deja vu bat moduen ekin ezela. Bai, Googleaz bat. Bai, ez da. Bai, Nikolai. Ez dakit zuri paseiatzen, Bai. Bai, iraganerako bidaia, ez? Bai. Eta, bueno, hau izen da, ez? Badakizue, gure esaldiek pasan astetik gaur arte horbili die, gure sare sozialetan eta astintzen euren erantzunek. Bai, erantzuneiko gondi, ez? Bai, ez da? Bai, bueno, basabizie parte hartzen, baina faltan bota izin dugu entzulio, gurrengorako apuntau, ze audio bitartez bidali eskero igual papeleta doble okilek aukerek ingo zue, politi da zue irrati honetan parte hartzi eta zuena botza pentsutie, así que bueno, eskertzen dugu zuen erantzune, baina gurrengoen posible bada audio bitartez erantzune botatie, eskertuko. Orduan, audio bitartez egin eskero papeleta doble. Doble. Eta imagino, papeleta doble bako zu eta toketzen etzu sorteuen, zerrekoz lau ala iru. Zelan, lau edo iru? Zu papeleta doble okingo zu, azteko sosketarako. Azteko sosketan. Hori da. Eta aukera doblerako. Bai. Ez, okingo zuz, aukera gehiago okingo dozuz, ia maierako sosketa finalera sartzeko, eta gure saliz irabazteko, inguen dela, ubitazkan bi personatzeko. Zu parte hartute asmatzen bozu, ia azkenenko sosketan basauz. Bai. Baina, papeleta dobli badeko zu, aste horretan irabazteko, aukera gehiago deko zu, sartzeko finalera. Finalik ez da, hau? Ieko sosketie. Bueno, bai. Zabizieli, baina, bueno, vale. Mendibuetu. Zuek bialdu eta ipinikus doble. Sortzi papeleta badie, sortzi ipiniko guz, eta faltik indagienak. Baina, bueno, jakin digun ordan, aste honetako lehiak idea, ez? Jakin digun, asmatu da edo, ez? Eta horretako honena izango zen, bera entzutie, jake zuzen inean atorri da, urbilioakon. Dale, kaina, tio. Hau pala Laixinger. Saldiaz. Bai, mobidu gitxi mikrofonu, daui pixkat... Ez mobidu, zuk egin geldi, da, quieto. Hor, estatu daten modu, baina berbain. Vale. Apa. Preguntau, esan. Kaixo, eta... Saber saldia naiz? Saber saldia zara. Saber saldia. Da bigotia afeitiote gaztetu inzara. Bai. Latza. Hori bai, bigotiek enduzut, da desafinu etorri da. Foilendik egon da nimentzeta bat. Bai, zara? Bai. Jakin jozu ez da. Eta zelan sartu zinen zu abeslari munduen? Zuegaz. Ah, bai. Mendibuetaten azierregaz. Sartu nintzen nana naiten eta behitxo azkenien. Na. Eta behitxo azkenien. Una maitxo baten Laixiarren kantetan. Na. Na. Nik uste dut entzule jargiok ingo da bila pista honega. Hariñako denboraldiko nananeuen autori dan. Eta bera nor da? Ni Oier naz. Oier, Laixier erratiko. Ator kantari Oier. Ator kantari Famatua. Hori da erantzune, entzule. Zu bai, zu tipu, Astenetako hasieran entzun dugun Mexiko abestize. Gure Oier kantarik abestuzku. Abeste hau bera hau, nanane. Claro, pista bat zan. Pista ona. Jo, gure hartien eukin genuen, ja, bi bider lehiaketan eukin dugu Mexiko, eganen Mexiko.
Ondo abestute ganera. Bai. Aldan moduan. Bai, Genteri asko gustau izinako, ni entzun izen dut, entzulin artien, asko apresio da bier zure agotza, así que... Goien kaien barre batzuk enjoa sorgatik. Betxu zelan ondo, Danak irabazten, Bai, Jo, ni zer eurek... asuntu. Zer asuntu. Ba, honen izango da, jake beramen dauen, sosketako papeletak berak ezatie. Orduen nengu, asteko sosketie, eta irabazlie jungo da, ie amairako sosketara. Zelan ezetz? Bueno, bai. Ia, teniko. Sosketi irabazten dauenak deko txartel doblie urrengo sosketarako. Baina parte hartzen den danak deki azkenengo sosketan parte hartzia. Orduen finalik ez dau. Bai, claro. Bai. Dau, sosketa erraldoia, danak sartzen die. Sosketa erraldoia. Finalik ez dau. Ez ara zailkatu bier finalien egoteko. Ez dau zene finalik. Arrazoi ander. Ez naztau gure entzuli, jakin dizila, zuek parte hartzen dozuen da esmatu gozue, sosketa horretan egongo zariela. Sosketa handian. Handian, eta urrengo hastien izango da. Ileko sosketa handian, bai. Urrengo saioen, hastien ez dakigu, baina urrengo saioen izango da sosketa erraldoia, eta sosketa erraldoi horretan, zer soskatuko da? Bainaria bitazkan, afari, potolo, gozo, eta... Ganera azken aldien, hasi die postriek beheiten, hasi que... Hobetzen dabiz? Gaztate harta oso gozoa ikusiot sare sozialetan horri beli banatu eta banatu, pintxa honako, enkarguz hartu bida hori. Bai, bueno, enkargaku. Jakin dizuen, baina, kamera martxan, eta aste honetan txartel doblien bile, orde joier, betiko moduen partaide guztien izena dekuz, baso baten. Bi hartutaz, parkatu. Papel bat hartu. Bataz niko, Bat. Eta aste honetako irabazlie da... Para! Nor da, para? No está el nivel dago. Iraia. Ez da gize Iraia, naupa Iraia. Alberdi derteano, ez da que nordan. Derteano. Uste dut. Aupa. Uste zue? Bai, Iraia Alberdi kabizena deko kenike. Bile bien, entzule fidelak. Eskeik izan aztau. Konfirmo digo. Bueno, abetiko moduen, Iraia Dertano izin da gure asteko irabazle, orduen papeleta doi irudiola sari erraldoirako, ubitazkan bi pertsonantzako afari bat irabazteko, eta betiko moduen, oitxurian lez, gure irabazleiri deitxo bat ingotzegu, Iraiari. Telefonu hartzen badozku, bintzet. Alde beletxea, zindabizut. Ja, hemen gabiz telefonu topetan, Iraiana. Estegi badekun, Ander, badeku. Ia, bagabiz deike. Gure astenetako irabazleiri, papeleta dauri irabaziko dauena lehiak eta erraldoireko. Badabil. Deia martxan. Buzón Movistar. Soriona, Buzón Movistar. Bestu intento bat ingo. Bai. Talore maitatzeko. Oindano batera ba. Mexiko. Bai. Gabon, Iraia! Beste bat, pasiak urrekale moden marreka. Beste bat. Ai, entzuten oso ondo. Ez da entzuten? Bai, eske, mendeko gu, aste honetako idazlari hori da, horre gonda oier salataka, eta txartel dobli lortu oso, urrengo sosketarako. Oin ez dut entzuten, eze. Oin izildu gara. Zeran izildu, ez duzu entzuten? Hola, Iraia. A ver, bestela altabozez mikrofonora urbildu edo, hariñakoen bardine pasako. Hola, olita, diablito. Ander, igual altabozagaz mikrofonora urbilute, hariñakoen nola inbertzik inoen. Kendu kablie. Kablie kendute. Iraia. Altabozagaz, altaboza ipini, telefonuen. Iraia. Ander. Eske inosko. Deitu beste behin. Da altaboza ipini mikrofonora, hariñakoen beholan inbertzik inoen. Vale. Ia, sorinduku ba, Iraia. Hola. Hola. bai. Oye, entzuten oso? Bai, entzute hot.
Ba, zorizionak, irabaziozu, txartel doblie sosketarako. Eskerrik asko. Joder, Epa, zorizionak. Txalo zaparrak entzuten die fondu, Ez dakizuk entzuten da zuzen. Ba, bueno, zeu izen zara irabazli, Da eskerrik asko parte hartziarren, Astero zabizie fin, Eta nor da sosketie, ba? Sosketi izango da urrengo saioen. Ja, sosketa erraldoie, eta ia farize iresteko aukeri dekozun. Oso ondo. Joder, Eskerrik asko. Zeuri. Vale. Venga, ba, urrengo parte hartu. Animo. Bai. Eta tekniko ez, arazo tekniko ekin duguz, baina bueno, lortu hagu deize amaitzi eta ikie. Bueno, bentsi den ju berba, gure irabazligaz. Papeleta doble ekingo dagoena, sari erraldo ireko, urritaskan bi personantzako afarize irabazteko. Hori da. Eta, datorren asteko erronka, bueno, aste honetako erronka barriz esan orduko, igual entzulien barriren bat edo batua da, esango guzelan parte hartu aldauen? Bai. Binke, ez da, Binke, eta hor dugu telefono zemaki bat. Bai, bueno, gure gozue idatzi zenkie irati, gure gozuzan, telefonoz gure WhatsAppera. Telefono zenbakia, 654-0-7-9-4. Berriro? Venga, beste behin. 654-0-7-9-4. Hori, gure izin eskero, bertatik WhatsAppez, erantzune bidali. Bai, audizioz, eskertzen dugu, politia da zuen feedbacka entzutie irratzaioen bertan. Bestela, bueno, erantzune pesare sozialetatik, badeku Twitterra, egoten dugu bertara lehiaketien informazioe, Instagram badeku, gure osue gure webguni badeku, laixi erratia WordPress ipinitia agertuko jatzue, bertan be gure osue komentarizioen emate ipini. Eta Facebooken, bai. Facebooken, YouTube komentarizietan, gutan abatzen dugu, eta sosketa parte hartu, benetan merezi dabelako, benetan hamburguesa bikainak egoten die ubitaskan. Bai, eta guri hori, sari potoluek emoti guztien jaku, eta hortako entzulien feedbacka jasotzi, guztu. Bai, hor deko gu latxuko sarize, eskure emoteko, ja, eldu jaku guri. Kusu gaur, itxura edarra deko, Arazo tekniko ekin joguz eskure emoteko orduen, baina ja momentu gitxi barru emongo da. Eta, ba, bueno, entzutekun erronka barrize, aste honetako erronka. Musika eta guzti? Very cool. Trekiti soinuekin, Leixinger lehiaketako abeslari sekretua. Ja. Amake mongotzu, ipurdi baltzien. Amake mongotzu, ipurdi baltzien. Beti biltzen zarela komutien atzien. Ahí va. Listo, epa. Wow. Uy. Musika instrumentu eta guzti, agotza be elegantia, Bai. Osa, igerten da, hau musika munduen da biela. Bai. Normal, isorreta ingurutik ibiligara, baina nik uste dut hau isorreta ingurutik pizkat. Duran aldera zabaldu da, Duran alde ez oso gertuen. Zer? Bat emateko mena arpierra epenia, baina bai. Ez dakit, zuri gelditu da bat emat. Ustekabea. Ez hartu hori pizta moden por si acaso. Neutrala momentuz. Esango du musikari dala, musika munduen ibili dala. Beste piztatxo bat, irrati munduen behibili izen da. Eta, bueno, musika munduen Euskal Herri mailan, ezagune ez da bakarrik hemen inguruen, talde potolutan ibili da, gente ezagunaz. Gaina, oin gitxi urte asko ez dela, horri gonda kantu bat barrido ekarri ben martxan, eta horri ibili da bolo-bolo. Uztot niko pizta. Eta niko, pistak sobran dauz, nik uste entzuli pista honegaz da behin da barriro entzun de gure Laixingarra bezlari hau asmatuko da biela. Bai, bada espada beste behin entzungo gu? Bai. Venga. Amake mongotzu, ipurdi baltzien. Amake mongotzu,
ipurdi baltzien, beti biltzen zarelako mutilen atzien. Jo, Hoxe da. Beste behin entzuko naben. Bai. Txapi emongotzu gure entzuli. Gustora entzuteko moduko kantia. Hau, txapi emango gu, irratik kanpo, borbatzen gaienetan, beste laixingerreko kanta batzuk ezin dugu moduen. Atarako guz bolo klabe plazara, ba hau da zuentzako asteonetako erronka, betan hartu, parte hartu, iraia moduen betu, erun daue sosketarako boletu, Boleto dobli, gure sosketa erraldo ireko. Oin guen bueno, jagiten mozu entzuliak zeinan gure laixingerreko abeslari hau, esan moduen erantzun, bota erantzunek, albada audizioz, gure WhatsAppera, 65403 zenbakire, edo gure sare sozialetatik, esan dugu moduen, Twitter, Instagram, YouTubeetik, gure web horrexen, WordPressien, Facebookerik, gure zuena. Eta beste barik, eskerrik asko entzule, astero horregotiarren, eskerrik asko zui ekipo astero hau posible itiarren, betan placer bada gaurko honetan, pizka flojotxu etorri gara, ez dakit, zizindan, aurreko asteburuetan, ez, jaie luze bat erugu juerga... Osasuna pura zaino enbidu, gero jarbarrik etorteko. Durango jaizek, ez dakit zer, subitxua pegonda hor, gogorrezin da nontzako, baina bueno, osasen eta guzaio aurrera, benetan barri du eskerrik asko, zuek zaielako posible ikindo zuenak, eta, agurtzeko beste kantatxo bat ipiniko gu, Fiakrasen tradizio, hau jenkoa eta legezarra estimatzen duzun entzako, gatez be. Beka, agur! Oan jangoiko tabiozean demonio, Jako udan jasatzuen mutilazio, Serrat eta Jerusalema peregrinazio, San Francisco Javierrekin erlazio, Bien artean zori gaiztoko burutazio, Compañía de Jesús, Jesuiten kongregazio, Gaur egungo egoera dugu horren ondorio, Aita sartu Jesuita Vatikano no Bergoglio, Ezkerra la eskuinik sorta la sentzio, Anarka eta ezkertiarrekin ez zineten pio, Amodio eta borrokan denak duen ez balio, Agirre lehendakariak Santoñean ezkutuko akzio, Aurretik Vatikanon Jesuiten laguntzaz medio, Zirela fascista italiarren tripulazio, Lukideek frantziara ies inori ez adio, Bertak aldu ziren amaika bizi, amaika ilusio, El Grosoko kartzelan preso eundaka Jonathatio, EAJ, traizio, tradizio, asko Frankoren sozio, adibidez Etxeberritar Patrizio, Bilbon portu zahar eta industrializazio, Ostian ondartzak da bakazio, Ordunik ona zenbat eta zenbat decepzio, Eskalari behin eta berriz Zuen buruzag eta laguren obsesio, Zanda beti Euskal Herriaren ukazio,
mayor